Bilbaoko kaleak, gora eta behera, errekatik mendira, batzuk artezak, bienak zeiharrak. Lurra estali da etxez eta gizonez, gizonak leku batetik bestera eremateko makinez, gizioz eta bekatuz, karitatez eta kriminez. Arestiren ahotsak Bilbora ekarri gaitu. Getxo lingue aurton Bilbon egingo baitugu San Mameseko Ingeniaritza Eskolan. Getxo lingue 2018ko edizioa martxan dugu. Irakurketa plana gure ikastetxean. Irakurzaletasuna bultzatu. Irakurketaz gozatu izenburupean dator ikasturte honetako edizio. Maiatzaren 24an, goizean zehar, tailerrek eta hitzaldiek eramango gaituzte irakurzaletasuna bultzatzeko. Eta irakurketak sorraraz ditzakeen emozioak sustatzeko bideak deskubritzera. Anima zaitez! Anima zaitez! Anima zaitez! Eta etorri gurekin, irakurketa plana eta irakurzaletasuna zabaltzera Bilboko Getxo Linguera.